Kaixo, Clara Probanza naiz eta pixkat erakutsiko dizuet nere erakusketa hau. Hasi nintzen orain dela 8 urte, margotzen eta nola etzanda egon behar naiz, egon behar nintzen eta orain ere, normalean egiten dut etzanda, sofoian hor, eta deitzen diot arte de sofá. Eta hasi nintzen, nere ahizparekin, Kontxeta, hori, hasteko margotzen. Zergatik ni sekula ez dut egin margotu, baina motiboa oso polita izan da eta da, nere, ez dakit nola esan, nere bizia eta nere afizioa, eta oso pozik nago, margo horrekin. Tendría que decir que los dibujos los realizo haciendo primero muchos garabatos y de ahí voy imaginando y veo figuras que luego las voy desarrollando y les doy color. Y la forma de pintar es, como he dicho en euskera, tumbada con un trípode y enganchada el papel, y la única forma que tenía para desarrollar los dibujos es a través de los rotuladores, porque con las pinturas se me caería encima. Entonces, aquí empieza un poco la historia mía a través de una enfermedad, pero que luego ya se ha convertido en algo súper bonito. Paso muchas horas distraída y me emociona porque al final estoy sacando todo lo que tengo dentro y sugieren muchas cosas mis dibujos. Hemen da prozeso bat, hemen dago niretzako jende guztia sartuta, zergatik denok daukagu zerbait eta hortik, ja hasten naiz, beste margolariak egiten, beti naturalezaren eta pertsonan artean eta animaliak. Eta, figura horiekin ikusten da, hau adibidez Santa Barbara dala, baina nere moduan, nere forma nola margotzen dut, hori da Santa Barbara adibidez. Gero ere gustatzen zaizkit asko, txoriak egiten. Eta, ikusten baduzue dena, horri dena beteta dago, beti hitz batzuk edo sinboloak edo forma desberdinetan. Eta da margok, aurrera, osea, aurren jartzeko eta fijau dena, zergatik barruan daukaten gauza asko sartuta. Ahora, por ejemplo, también hago mis propios monstruitos que, tienen mucho que decir. Mezclo cabezas de personas con patas de animal, creo serpientes. Es un poco como si fueran sueños y es un poco lo que yo voy sacando. Me gusta mucho, las manos y los brazos, y cada figura, normalmente tiene solo un brazo, y es porque yo cuando estaba peor, estaba en otras condiciones, lo primero que creé fueron muñecos de trapo, que solo tenían un brazo, con la intención de que, aunque nos falte algo, somos capaces de hacer cualquier cosa. Entonces, un brazo puede querer igual que si uno tiene dos brazos. Entonces, en todas mis figuras, cada persona o cada figura humana tiene un brazo solo. Y me encanta, no sé pintar muy bien las manos, pero me encantan pintarlas. Entonces, aquí se va viendo, aquí también, ¿ves? A esta figura le sale un brazo. Luego también he experimentado, en vez de en papel, aquí por ejemplo es un cartón y he hecho el mismo trabajo que en un papel blanco. ¿Qué ocurre? Pues me doy cuenta de que los colores ya no resaltan tanto, pero también tiene su cosa súper polita. Eskerrik asko. Yo también quiero. Ay, ama, bueno. Y entonces, bueno, pues es otro experimento que he hecho. Luego también veremos otro formato que hay. Aquí, por ejemplo, aquí he hecho muchos rostros, rostros femeninos, masculinos, lo que uno quiera ver. Y siempre el brazo y la mano. Entonces, aquí en todas estas caras, también me gusta ponerles muchos ojos, o ojos que lloran peces, que también hay en algún dibujo. Y aquí, bueno, este por ejemplo también es muy singular porque es otro experimento y es coser en papel. Entonces, este dibujo es igual que el resto, solo que en los cuellos es donde hay un hilo que he cosido. Bueno, aquí los colores, me encanta poner mucho rojo, naranja, fusia, para dar, es como que te da alegría. Eta beitu, hemen ere adibidez, ba beitu, esku gigantesko bat, ba ez dakit, hola irten zait eta hola dago. Eta gero ere rostro gustatzen zaizkit azala desberdinetan. Eta askoz ez daukaten ilea. Hori ere, niretzako oso importantea da. Figurak hankak desberdinakin eta, bueno, hemen ja pixkat igual, kolore gutxiago, baino hala ere kolore asko eta beti dana beteta. Dana ematen du batzutan, josita dagola eta da rotuladoreak. Hemen ere, beitu, hau adibidez da, figura hau da nere mailu. Nere mailu da hasi nahi nintzenean muineko trapuzkoa. Izena jarri nun mailu, nere gazte nintzenen, egon nintzen denda, o, fabrika baten, lantegi baten lan egiten, eta han mailuak beti. Eta sinbolo horrekin da, gauz politan niretzako akordatzeko na, adina horrekin, hori. Sigo haciendo muchas mujeres, pechos, insectos, sigo con la idea del brazo único, bueno, y en algunas hay hasta palabras, hitz batzuk daude, idatzita da jendea, pixkat, denbora pixkat egoteko nere margoarekin. Ez bakarrik ikusi urrutitik eta hemen adibidez, nahi nun egin dordoka bat. Baina dordoka egiteko desberdinan jarri nun hankak, rostroak, hankaz partez. Eta, bueno, gustatzen zait hola nahastu horrekin ibili, o, margotu. Beitu, hau adibidez ere, beitu, gorputze barrun baita ere zerbait barruan egoten dira. Eta eskuak, ni ikusten dut, nere eskuak oso betikoa, osea, nere margok hori izaten da, hau adibidez, hau nei gustatzen zait pila bat. Kolore harmonia honekin, kolore horiekin, eta gorputzak, ez? Ematen duten o amesetan daude, edo lo, o beste gauzak. Nahi dun ikusin bezala. Hau ere, hemen adibidez, ni, jartzen diot, ez dakit nola esaten da, aluak, emakumeak oso importantea da hori, eta, bueno, hemen bi nola daude, ematen energia edo jana edo zerbait, bueno, eta hor animaliak. Hau ere asko gustatzen zaizkit, oso pozik gelditu nintzen honekin eta horrekin ere bai. Pixkat, emakumeak, eskuak altxatuta eta hori nabaritzen da rostroak. Azkenean ikusteko dira hauek hiru eginda daude, txapakumekin. Eta hor, klaro, ni oso gustora ere gelditu naiz, baina zailagoa da. Zergatik beta ematen dizu. Ez nahi duzun lekura baizik, hori da, egurra ematen dizuna, eta horrekin, egin dut, holako margok.